Gaur sorteko gara, hemen ditugulako Bai Aritz Diez eta Josu Narbarte, bi autoreak, gaurko edo hizlariak, Enrike Lekuona bekaren irabazleak izan ziren, lehenengo Enrike Beka Lekuonaren irabazleak, eta portuarrak argitalpena edo liburuan lanketa egin zuten. Duela aste batzuk burutu genuen ezagutu zure hiria airez aritu ginen. Eta gaurkoan lurra hartzen dugu eta lurra hartzen dugu Portu auzoan. Eta, edukiko dugu aukera, beraien hitzetatik entzuteko, Portu auzoaren jatorria nondik datorrenaren hipotesi bat, esango genuke, ez? Hipotesi bat edo, bertako arkeologiari buruzko zehaztapenak eta soziologiari buruzko zehaztapenak ere entzuteko aukera edukiko dugu. Nik sorteko naiz, izan ere Enrike Lekuona bekaren beraien lanketa hori aurkezteko aukera izan zuten hemen Hondarribian bertan itsas topaketen harira. Lanketa mardula, oso interesgarria, oso sakona eta xehetasun askokoa, ziurrenik ordu batzuk emango ziren lanketa guztiaren azalpenerako. Gaur normalean ordu bateko hizketaldia izaten dugu, esan dudan bezala oso maila herrikoian edo aritzekoa. Eta, espero dut guztioi gustatzea gure herriko Portu auzoko xehetasun eta ikuspegi berezi bat entzutekoa. Sorteko gara ere, gaur ditugun hizlariak, gure bailarako bizilagunak ditugulako. Askotan programa honen barruan etorri zaizkigu akademikoak Madriletik edo beste zenbait lekuetatik eta herrikoak edo eskualdekoak izatea nik uste dut sorteko garela, izan ere horrek ere balioan jartzen dulako gure eskualdean badagoela jende gaitua lanketa sakonak egiteko eta gero herritarroi beraien lanketaren ondorioak adierazteko, ez? Aritz Diez Oronoz, herritarra, hondarribitarra, arkitektoa da bera, Euskal Herriko Unibertsitateko Arkitektura Eskolako irakaslea dugu, eta sakondu duen lanketan zaharberritzen eta ondare arkitektonikoa ikertzen espezializazioa egin zuen, eta bereziki errenazimentu garaiko arkitektura militarra izan zuen lan esparrua edo, ez? Eta Josu Narbarte, zu irundarra, baina eskualdean askotan ikusten zaituguna, herrian ere askotan ikusten zaitugulako, artearen historian graduatua eta arkeologian doktorea da, Euskal Herriko Unibertsitatetik. Kultura paisaien edo paisaien eta gizakien eta ingurumenaren arteko harremanen inguruko ikerketa ildo izan du bere lanketa nagusi eta Arantziadi Zientzia Elkarteko kidea ere badugu. Beraz, niretzako plazer bada, espero dut zuei ere gustatzea, zuek hemen izatea guretzako ore badelako eta hitza zuena da eta aurrera zuen lanketarekin. Mila esker. Kaixo, mila esker Igor zuen hitzengatik eta mila esker baita ere zuei etortzeagatik. Esan bezala, gaur aurkeztuko dugun lanaren emaitza hau, Enrike Lekuona bekaren ondorio bat da. Gure asmoa izan zen, Portuko auzoko ikerketa ahalik eta sakonena egitea, nolabait ere, gure herrian zegoen hutsune bat betetzeko, ez? Beste zenbait esparrutan, Alde Zaharrean, baserrien inguruan, inkluso arrantzaleen bizimoduaren inguruan baziren lanak eginak, baina Portuako auzoari dagokionez oso gutxi zegoen idatzita, ez? Lan oso gutxi batzuk zeuden gutxi horiek oso interesgarriak, adibidez, hemen Jose Ramon Enpararen ikerketa bat zegoen gure lanarentzat oso baliotsua izan zena, Josuk gai hori pixkat jorratuko du ere gaur hemen, baina bestela, zeuden ikerketak nahiko azalekoak ziren gutxi gora bera, ez? Orduan gure intentzioa izan zen, nolabait ere, ikerketa sakon bat egitea, etorriko diren beste etorkizuneko ikerketei horrelako base bat ere emateko. Orduan gure eskerrak udalari, Arma Plaza Fundazioari, baita ere Enrike Lekuona bekaren egitasmo horreri, eta noski ere lau egiteko ezinbestekoak izan diren auzotarrentzat, eta auzotarrei, eta etxeak, eliza eta bestelako tokietan sartzeko aukera eman diguten guztioi. Guzti hori gabe, izen izango zen lan hau aurkeztea. Esan bezala,
lanaren helburua izan zen bai auzoaren urbanismoa, arkitektura, bertako biztanleak eta haien bizimodua aztertzea, eta horretarako zenbait aspektu ezberdin jorratu ziren. Horiek aurkezpenean, Igorrek komentatu duen aurkezpen horretan pixkat landu ziren, eta horregatik gaurko aurkezpenera lau bloke ezberdin ekarri ditugu, nolabait ere lanak jorratu dituen aspektu konkretu batzuk lantzeko. Gaur hauek aurkeztuko ditugu eta bihar egingo diren bi bisitetan egingo duguna lan osoaren panoramika zabalago bat aurkeztu, aprobetxatuta eszenatokia bintzat ezberdin izango dela eta tokian hitz egin ahalko ditugula jada aurkeztuak dauden gauza guzti horietaz. Hasteko, agian komeniko litzateke aztergai dugun auzo hori, Portu auzoa, gaur egun Hondarribiko erdigunetzat jotzen dugun auzo hori, noiz eratzen hasi zen gure buruari galdetzea, ezta? Igorrek aipatu du bere sarreran horren inguruko zerbait, eta gu lanean hasi ginenan ere sortu zitzaigun lehendabiziko galdera hori izan zen, ezta? Hondarribiaren sorrera urte bezala beti jartzen da 1203. urtea, hor esaten da, Gaztelako Alfonso Zortzigarrenak ematen diola hiribildu gutuna lehendabiziko aldiz Hondarribiari, eta momentu horretan esan da Hondarribiaren historia urbanoa, esango genuke, ezta, hiribildu bezala. Baina noski horrek ez du esan nahi 1203 aurretik lurralde honetan inor bizi etzenik, ezta? Eta ziur aski, lurralde zabal xamar bat dugu, Hondarribiko udalbarrutia zabal xamarra da, eta hor barruan bazegoen errealitate anitz bat, errealitate konplejo bat, Erdi Aroan bertan egongo zen, ezta? Orduan, lehendabiziko galdera hori izan da, Portu auzo hori, Arrantzale auzo hori, Itsas auzo hori noiztik egon da Hondarribian eta noiztik aritu da garatzen. Horretarako joan beharko genuke, lehen aipatu dut, ezta? Erdi Aroko testuinguru hortara, ze Euskal Herri osoan eta bereziki Gipuzkoako kostalde honetan garai hori izan zen aldaketa garai nahiko importante bat. Bai, aldaketa politikoak eta bai horri lotuta ere lurraldetasun aldaketak, ezta? Esan dezakegu 13. mendera arte Gipuzkoa osoa eta Euskal Kostaldeia osoa Iruñeko erresumaren baitan egon zela. Ez dakigu oso, garaiko iturriak nahiko urriak dira, ez dakigu oso ongi ze motatako lurralde egitura zegoen, baina bai badakiguna da bertan bazeudela elite batzuk eta elite horiek Iruñeko esfera politiko horretan txertatuak zeudela. Gainera badakigu 12. mendean Iruñeko errege batek, Nafarroako errege batek, Santxo Jakitunak, hirigutuna emango diola lehendabiziko aldiz Euskal Kostan kokatutako hiribildu bati. Lehendabizikoz Donostiari emango zaio hirigutuna eta gainera hirigutuna horretan aipatuko da lurralde bat. Donostiaren lurraldea luzatuko da Hondarribiko mugaraino, toponimo hori aipatzen da Hondarribia. Beraz, 1181eko dokumentua da, badakigu momentu horretan Hondarribia lurralde entitate bat badela, baina ez dakigu askoz gehiago horren inguruan. Itxaron behar dugu 1200. urtera arte. Urte horretan, hain zuzen ere, Gaztelako Alfonso Zortzigarren erregeak, kanpaina militar bat abiatuko duelako Iruñeko erresumaren, Nafarroako erresumaren mendebaldearen kontra, eta urtebeteko bueltan bi lurralde menperatuko ditu, Araba eta Gipuzkoa. Aipatzen da hor, gaztelu batzuk konkistatu zituela Gaztelako armadak, eta horien artean aipatzen da berriro ere Hondarribiko gaztelua. Beraz, berriro ere Hondarribia 1200. urtean aipatuta azaltzen zaigu. Eta momentu horretatik aurrera, lurralde honetan, Gaztelako koroak bereganatu berri duen lurralde honetan, Gaztelako koroa horri sortuko zaio behar berri bat. Badela, gaztelatik urruti xamar dagoen lurralde honen gaineko kontrola markatzea, ezta? Horretarako egingo duena izango da Gaztelako erregetzak, Gaztelako erregek, Alfonso Zortzigarrenak lehendabizi eta bere ondorengoek gero, egingo dutena izango da, hiribilduak fundatzeko politika bat. Hiribildu jakin batzuei emango zaizkie foru batzuk, emango zaizkie privilegio batzuk, eta privilegio horiei esker, hiribildu horietan bizi diren populazioak ez dira egongo tokiko aristokrazien menpe, baizik eta leialtasuna zor izango diete bakarrik Gaztelako erregei. Aliantza moduko bat ezarriko da, hiribilduetako biztanleen eta Gaztelako erregen artean. Lehendabiziko hiribildua izango da 1202. urtean Alfonso Zortzigarrenak berretxiko ditu Donostiako foruak, baina horren ondoren sortuko den lehendabiziko hiribildua izango da, hain zuzen ere, muga horretan kokatuta dagoen hiribildu berri bat, Hondarribiako hiribildua. Ziur aski lehenagotik bazen gaztelu horren inguruan sortuko da, hiri gotor bat, gaur egungo Alde Zaharraren aurrekaria izango litzatekena, eta hortik aurrera Hondarribia bihurtuko da Gaztelako koroako plaza militar importante bat. Gainera, 1203. urteko Hondarribiko foruak oso interesgarria da,
ze aitortzen dio Hondarribiari lurralde baten gaineko jurisdikzioa edo jabetza, bai, lurralde jakin baten gaineko kontrola aitortzen dio. Eta zehazten du gainera nondik nora doan lurralde hori. Esaten du badoala Aiako Harritik Igerreko itsasmuturreraino, Asturiagako portua barne, eta Pasaiako baditik, testuak Oiartzungo erreka deitzen dio, Oiartzungo errekatik edo Pasaiako baditik Bidasoaraino, bai. Gainera testuak berak esaten du lurralde horretan badirela beste biztanleria entitate batzuk, beste herri batzuk. Aipatzen du Irun, aipatzen du Lezo, eta bai Irun eta bai Lezo geldituko dira Hondarribiaren menpe. Beraz, ikusten duguna da lurralde honetan sortzen ari direla maila desberdinetako populazioak, ezta? Egongo da Hondarribiko hiribildua pribilegio duna badaukana botere egoera bat lurralde honen gainean, eta egongo dira lurralde horretan Hondarribiaren menpe geldituko diren beste populazio horiek. Irun eta Lezo aipatzen ditu testuak, baina pentsatu behar dugu, inguruan egongo zirela beste baserri batzuk, beste auzo batzuk, baita ere Hondarribiaren lurralde jurisdikziopean geldituko zirenak, ezta? Bueno, dokumentu horrek ez dugu ezer esaten portuari buruz, baina bai aipatzen du Asturiagako portua, bai? Asturiagako portua gaur egun Iger lurmuturraren inguruan dagoen senadi bati deitzen diogu, badakigu erromatar garaiaz geroztik bertan babes portu bat egon izan dela, etengabe ikerketa arkeologikoak erakutsi duelako, etengabe erabili izan dela ordutik kaitzetatik eta babesteko, baina topografiari begiratzen baldin badiogu, pentsatu dezakegu Asturiaga izen horrek jatorrian agian espazio zabalago bati egingo ziola zer referentzia, ezta? Ziur aski Bidasoaren bokalean sortzen den badia zabal horri, geroko dokumentuek Hondarribiko Arrada edo Hondarribiko Kontxa deituko duten horri, eta babes portu funtzioa izango zuen horri deitzen zitzaiola Asturiaga. Eta pentsatzekoa da, gero gertatuko den bezala, jatorrian Erdi Aro horretan ere Asturiagako portu horren inguruan biztanle batzuk egonkortuta egon zitezkela, ezta? Portu jarduera horietan aritzeko. Bueno, badakigu hain zuzen ere, 15. mendean inguru horretan Madalenako eliza aipatuta azalduko zaigula, badakigu Madalenako eliza hori gaur egun etxe bihurtuta dagoena, baina Madalen Karrikako goiko aldea zaintzen duena, momentu horretatik bertan egon izan dela, eta pentsatu dezakegu Madalenako eliza horren inguruan dagoeneko egongo zela arrantzale, itsasgizon, populazio txiki bat, ezta? Alde batetik Jaizkibelegen azpian zeuden itsaslabarrek babestuta, eta beste alde batetik Bidasoaren ertzean zabaltzen ziren hondartza hoien ertzean portu jarduerak garatzen. Eta honen arira gogoratu nahiko nuke Hondarribiaren etimologia bera zein den, ezta? Hondarretan dagoen ibi bat. Alde Zaharraren gailurrean Armaplazan ez dago hondarrik, ez dago ibirik, bai? Segurazki etimologia hori Bidasoaren gaineko pauso, trafiko horiei lotuta egon liteke. Eta, pentsa dezakegu, portu horretan ere, gaur egun Santiago, San Pedro kaleak dauden inguru horretan ere, Erdi Aroaz azgeroztik egongo zela populazio entitateren bat, ez dakigu oso ondo nolakoa. Eta, 1203. urtean, Hondarribiko hiribildua fundatzen denean, eta lurralde hori aitortzen zaionean, lurralde horren barruan dagoen arrantzale populazio hori ere Hondarribiko hiribilduaren jurisdikziopean geldituko zela, ezta? Momentu horretatik aurrera, 15-16. mendetatik aurrera dokumentuak gero eta ugariagoak dira, eta hor azaltzen zaigu egituratuta. Gero aritzek aipatuko du, ezta, nola garatu zen arrantzale auzo hori, baina 15-16. mendetan egonkortuta azaltzen da, segurazki lehenagoko jatorria duen auzo hori. Hori alde batetik. Gero beste aldetik, aipatu beharko genuke baita ere, itsasoarekin lotuta dagoen komunitate bat izan denez jatorritik, hasieratik, segurazki bere gizarte harremanak ez zirela izango ere hiribilduan bizi ziren merkatari, militarren berdinak, ezta? Segurazki beste mota batetako lanbideak, beste mota batetako bizimoduak izango zituzten, gero aipatuko dugu zerbait horri buruz, baina horrekin lotu dezakegu zuzenean, Erdi Aroan bertan sortu zen beste instituzio bat, ezta? Badela San Pedro Kofradia, badakigu 1361. urtean fundatutako elkarte bat izan zela, etzen bakarra izan Euskal Kosta osoan, noski, beste hainbat herritan ere sortu ziren, baina, kasu honetan badaukaguna abantaila da, bere sorrerako estatutuak kontserbatuta daudela, eta hurrengo urteetan, 14, 15, 16. mendeetan sortu zituzten ordenantzak ere kontserbatuta daudela eta ezagutzen ditugula. Beraz, jakin dezakegu, gremio egitura zuen elkarte bat zela, bertan bilduta zeudela itsasoarekin lotura zuten ofizio guztiak hasi merkatarietatik eta bukatu arrantzaletaraino, eta segurazki arrantzale auzo horretan bizi ziren portuarren aurrekari horiek ere San Pedroko Fradiaren bueltan ibiliko zirela beraien bizitza ekonomikoa eta bizitza soziala antolatzen, ezta?
Gainera, badakigu, San Pedro kofradia hori, hiribilduaren bizitza sozialean importantea izan zela. Besteak beste, badaukagu hemengo Aldezarreko parrokian, 16. mendean bertan, 1577 urtean, kofradiako abade nagusiak dohaintzan eman zuen bataiategi bat, ezta? Beraz ikusten dugu, ja jatorritikan portua horiek, arrantzale horiek, itsasoari lotuta lan egiten zuten pertsona horiek, txertatuta zeudela hiribilduko bizitza sozialean, bizitza ekonomikoan. Eta ze motatako gizarte izango zen? Seguraski memorian gordeta daukagun itsasoari lotutako populazio bat, ezta? Ikerlariak arduratu direnen Aldezarrari buruz, beti aurkitu izan dituzte merkataritzari jarduera militarrei lotutako jarduerak, eta liburuetan asko nabarmentzen da Hondarribiak izan duen izaera hori, ez? Plaza Gotor izaera hori. Guk azpimarratu nahi izan duguna gure ikerketaren bidez izan da, Plaza Gotor horretatik kanpo bizi ziren arrantzale, itsasgizon, itsas jende komunitate horrek, ziur aski bazitula beste bizimodu batzuk, itsasoari oso lotuak egon zirenak, ezta? Bai itsasbazterreko arrantzari, bai itsasbazterreko arrantzari lotutako jarduera desberdinai, baina baita ere, 15. mendetik aurrera hau badakigu, Euskal Kosta osoko beste arrantzale batzuk bezala, bertako biztanle horiek hasi ziren gero eta urrutiago joaten, gero eta urrutiago zeuden espedizioak antolatzen, lehendabizi azaltzen zaizkigu Irlandara, Islandiara bidaiak antolatzen, beranduago Kanadara ere bai, eta hor sortuko zen elkartruke sare bat, sare ekonomiko bat, bertako biztanleentzat lan iturria izango zena, aberastasun iturria izango zena, eta eragingo duena ere bai, 16, 17, 18, 19. mendetan zehar, portuarren komunitate hori gerota handiagoa, gerota trinkoagoa izaten. Ikusiko dugu hori aritzeke orain azalduko digu ze isla izan zuen horrek bertako auzoaren bilakaeran. Hortaz, nolakoa zen arrantzaleen auzo hau, hastapen hauetan nola sortu zen, nola garatu zen, nola zen arrantzale hauen, nola ziren etxeak, nola zen behaien arkitektura, behaien bizitokia. Orduan, hastapen hauetan dokumentu oso gutxi daude eraikinei edo auzoari referentzia egiten diotenak, baina bai argazkizarren bidez, ikonografiaren bidez, eta baita ere auzoaren eta kartografia zaharraren analisi morfologiko baten bidez, auzoaren garapena nahiko modu zehatzean berreraikitzeko aukera egon daiketaren bitartez. 19. menderako auzoak itxura auzoen, lehen feietek eginiko marrazki honetan oso ondo ikusten dena, ez? Hemen hiribilduaren oinetan zegoen Senadionen Labarren babesean sortzen zen hondartzaren gainean, kokatutako etxebizitza lerrokadura bat osatzen zuten, garai honetarako 2 lerrokadura osatuz, eta etxe individualez edo lerrokadura hori jarraitzen zuten etxe unitatez osatuta zegoen auzo bat zen Madalena Errebalarena. Hastapenetan, esan bezala dokumentazio oso gutxi dago, baina morfologikoki ikusi daiteke, Josuk aipatutako eliza honen inguruan, nolabait ere forma autonomoa edo nolabait ere modu autonomo batean hasi zen nukleo bat aurki daitekeela, Madalen karrikaren inguruan kokatzen zela, eta nola hiribildua hasi ezkero, nolabait ere nukleo hori hiribilduarekin lotzen zuen bidearen lerrokadura jarraituta edatu zen nolabait ere 16. mendera arte. Badakigu 16. mende amaiera horretan, 1588an, udalarekin batera, bigarren etxe lerrokadura arautzeko akta bat egiten dela, eta hortaz badakigu justo mende horretan, San Pedro kalea osatzen duen bigarren etxe lerrokadura sortu zela. Ondoren, lerrokadura bi horiek garatzen joan ziren, eta nolabait ere 18. mende amaierarako gutxo bera gaur egungo auzo zaharraren zatiak zuen edapena eta forma nolabait ere hartua zuen. Auzo hau nolabait ere estabilidade edo egonkortze prozesu bat jasaten du 19. mendean izan zuen blokeo baten ondorioz, Josuk komentatuko du horren berri, baina esan beharra badago naiz eta hiribildua jasan zituen setioak, auzoan eragin ziren eraisteak eta horrelako suntsipen trazu nahiko larriak egon baziren ere, nolabait ere auzoaren morfologian bai arkitekturenetan eta jarraitasun nahiko handia ikus daitekeela, eta
pentsa daiteke nolabait ere, sontxit eta berrerekitze prozesu horiek ez zutela modu oso nabarmenean eraldatu bertako arrantzaleak, bizi ziren auzoaren egitura edo etxeen ezaugarriak. Ikusi dezakegu nola, 19. mende amaierako auzo hori nahiko gertu dagoen kontserbatzen ditugun argazki zaharretatik. Argazki zaharrak 19. mende amaieratik 20. mende hasierara nolabait ere nahiko oparoak dira, eta horrek bidea ireki du nolabait ere argazki horien bidez auzo zahar honen ezaugarriak aztertzeko. Zergatik, 19. mendearen lehenengo hamarkadetatik, komentatuko dugu azkeneko blokean, auzoak eraldaketa oso sakona eta oso azkarra bizi izan zuelako, etxe asko eraldatu izan ziren, beste batzuk eraitsi eta nolabait ere auzoaren irudia eta bertan zeuden arrasto materialak asko desagertu ziren. Hain da horrela, behar bada auzoan kontserbatzen den arrantzale etxe bakarrena, tarikoa edo kasik modu integralean kontserbatzen dena, zeria etxe dela. Badaude adibidez pare bat gehiago, Musarra etxea, Adelen Karrika inguruan dauden beste etxe batzuk, baina gelditzen diren garai zahar hauetako testiguak oso eskasak dira. Kasu honetan gainera, esan beharra dago, azkeneko jabeek erosin zutenean salbatu izan zela, bazegoelako eraisteko proiektu bat, eta haiei esker kontserbatu dela, ez bakarrik Hondarribiko, baizik eta Euskal Kostalde osoko altxor hau. Ez bakarrik etxe bizitza arrantzale etxe tradizional eta bat delako, baizik eta garai hartako auzoaren egituran ere, etxe bizitza elementu txikiena zelako. Nolabait ere, islatzen dituelako auzoan zeuden etxe bizitza apalenen edo simpleenen egitura. Horri esker, nolabait ere, jatorrizko etxeen egitura eta forma aztertzea albideratu du etxe honek, orain komentatuko du pixkat aurrerago, eta ikusi izan dugu nola eredu honetatik, auzoan dauden beste eredu kasi gehienak, hemendik eratorria daudela, eta nolabait ere, tipologia edo eredu honen formak egitura eta ezaugarriak modu oso fidelean jarraitzen dituztela. Horregatik, ziurtasuna oso izan daiteke nolabait ere hastapen horietako auzoan bazegoela nolabait ere etxe bizitza tipologia bateratu bat, auzotarrak erabiltzen zutena eta nolabait ere oso homogeneoa zela auzoan zehar. Nolakoak ziren etxe bizitza hauek? Esan daiteke ere tokiko herri arkitekturaren ezaugarriak jarraitzen dituztela modu orokor batean. Ez bakarrik tokiko edo Euskal Herri arkitekturaren ezaugarriak, baizik eta iparraldeko Lapurdiko lurretan dauden baserrien edo arkitektura popularren eredua jarraitzen dituztela. Hori interesgarria da, helarazten duelako nola auzoa ere, nolabait ere, Hendaia, Donean Eloitzune, Zara, iparraldera begira ere erlazioak zituela, dokumentarki eri hori nahiko argia da, aurkitu dugun zenbait aipamenei esker, eta esan daiteke nolabait ere, ez bakarrik iparraldean ikusi ditzazkegun etxeen estilema jarraitzen dituztela, baizik eta alde batetik arrantzaleen bizimoduarekin eta funtzioarekin loturiko zenbait elementu gehitzen dituztela, eta gainera eredu guzti hauek, adibidez hau Irunen da, hau da Bera, hau da Biriatu, Lesaka, Goizueta, inguru guzti hori, eta ez bakarrik horiekin erlazioa dutela, baizik eta arkitektura hauen nolabait ere eredu apalenekin edo zaharrenekin nolabait ere ezaugarri nahiko amankomunak lotzen dituztela. Zergatik, kasik egurrez eraikitako etxeak direlako, harriaren erabilera oso urria da, zeriakaren kasuan bakarrik oinarrian agertzen dena, argazki zaharretan ikusten dira etxeak lurretik gora guztiz egurrezkoak direla, eta nolabait ere, inguruko herri arkitekturetan ezaugarri horiek 16. mendetik aurrera desagertzen joan ziren ezaugarriak dira. Hori esan nahi du etxe hauek garai horretakoa direla, 16. mende hasirakoak, ez seguruenik herriko edo auzoko arrantzaleen baliabide urriak, gainera hiribilduak ezartzen zizkien kontrolak edo eraikitzeko debekuak edo kontrol horiek, albideratu zutela tipologia arkitektonikoa hauen lehenetariko ereduen mantentze hori, eta eredu horiek gainera mendeetan zehar
mantendu egin zirela alde batetik, ezin zirelako harrizko etxeak eraiki harrizien gertutasunengatik, eta gero aparte ere, arrantzaleek ez zituztelako ezare medio oparorik, nolabait ere etxe horiek berritzeko. Hori behaientzat, behaien bizikalitaterako kalterako izan zen, Josu komentatuko du ondoren, baina guretzako oso mesederako izan da, nolabait ere, Euskal Kostaldean eta inkluso baita ere, herri arkitekturan, nahiko zaharrak diren etxebizitza tipologien eta etxebizitza ereduen ezaugarriak ezagutzeko bidea ematen duelako, nahiz eta etxeak berantiarragoak izan. Nola antolatzen ziren etxe hauek esandakoa, zeria etxearen kasuan, B solairuan zegoen biltegia inguratzen zuen harrizko horma batzuk, etxea jasotzen zutenak eta garai horietan iritzen ziren olatuen enpatetatik babesten zituztenak, eta goialdean guztiz egurrekin eraikitako egitura bat zuten. Fatxadetan bilbe egiturazko itxitura batzuk, normalean gailurra eusten zuen hormarte erdiko batekin eta bi sueraldeetara antolatutako estalkiekin. Zeintzu dira arrantzaleen ezaugarri bereizgarriak, hemen agertzen direnak, baina kostalde osoan azaltzen direnak eta nahiko internazional direnak, Mediterraneoan, Grezian, Galizian agertzen direnak. Alde batetik, etxe bizitzen aurrean dagoen horrelako, zegoen, denera desagertu dira, zegoen horrelako arlauzazko alfombra moduko bat, nolabait ere atari modura erabiltzen zena eta bertan sarea konpontzeko, eguneko aktibitate horiek gauzatzeko erabiltzen zena. Horiekin batera zegoen, fatxadan atxikita zegoen bankutxo bat, hemen behan ikusten dugunaren modukoa, funtzio sozialak ere bazituenak ere, eta gero bestalde balkoi jarraiak itsasora begira, eta balio zutenak paraioak esekitzeko, lehortzeko, eta nolabait ere, baita ere, kanpoako lan espazio honen funtzioak betetzen zituenak. B solairuan esan bezala, biltegi moduko bat zegoen, jatorriz nahiko ate zabalak zituztenak garai horretarako, pentsatzen dugu ere, ontziak edo ontzietako paraioa, agarrauna sartzeko funtzioa zutenak. Hau, zeria etxean ezin dugu jakin, eraldatua dagoelako, baina auzoan ikusten diren argazkiei erreparatuta, oioak, zerriak, horrelako animali batzuk gordetzeko ikuilu moduko bat batzuten ere, etxe hauek eta arrantzale hauek ere, laborantza lan batzuk ere gauzatzen zituztelako, autokonsumorako, eta goiko solairuan etxe bizitza solairu nagusia zegoen. Zeria etxean ere eraldatua dagoena, baina Munsarra etxeari esker nolabait ere berritzeko edo interpretatzeko aukera izan duguna. Nolabait ere itsasaldera bazegoen gela amankomut bat zena, balkoi honetara irekia, atzealdera sukaldea, eta biak konektatzen zituen erdiko korridore honetan alboetan, iparraldera, gela alik eta gehienak, semeak eta familiako guztiak hor sartzeko, eta gero bereizgarriaren elementua dela alkoba moduko bat, zela gela nagusia, gongelara irekia zegoena eta herri arkitekturan ere nahiko ohikoa dena. Hala ere, zeria etxearen tipologia hau eta eredu hau, nabaria da, ez dela zuzenean errepikatzen auzoaren beste etxeetan, ez gaur egun, ez da ere iraganean. Auzoaren irudia 19. mende amaieran askoz ere anitza zegoa zen, etxe bizitza tamaina askoz ere ezberdinagoak zeuden, zabalagoak, altuagoak, batzuk estalkiak inkluso ez hormapikoa osatuta, baizik eta albo bateraka, eta hau zergatik da? Nolabait ere jatorrizko etxe hauek zabaltzen eta eraldatzen jun zirelako denboran zehar, eta nolabait ere tipologia honen aniztasun horretan sakondu zuelako. Ikusten dugu ere, baita ere, hau Munsarra etxea da, ikusi daiteke nola hemen etxearen jatorrizko elementua dagoen, hau ikonografia batzuetan bakarrik agertzen dena, oneri atxikitzen zaion 19. mende amaieran bigarren etxe bat atxikita, adibidez hemen beste etxe hauek, galeria zabalago batzuk dituztenak, edo inkluso formaia bereziagoak dituzten etxeak ere bazeuden. Lanari esker ere ikusi izan da nola tipologia anitzonen atzean badagoen erro berdin bat dela zeria etxeak duen etxearen tipologia berdina jarraitzen duena.
Kasu honetan, hau da, uste dut, Txantxangorri jatetxearen, tabernaren etxea, hemen dagoena, ez? Eta ikusi nahi daiteke nola jatorrizko etxearen oinarrian hemen dagoen zeria etxearen tipologia berdina jarraitzen duen nukleo bat, eta nola nukleo hori fase batean albo batera zabaldu zen bigarren etxe bat sortzeko, behar bada momentu horretan ere solairu hau altxatu egin zen bigarren solairu bat sortzeko, eta gero, behar bada 19. mendean kasu honetan, atzealdeko zati horietan bigarren zabaltze bat egin zen, seguru hasi kasu honetan, sukalde berri batzuk eta letrina edo komun oinarrizko batzuk ere txertatzeko jatorrizko etxe hauek ez zituztenak. Beste kasua, eta adibidez, hemen Madalen Karrika eta Santiago kalearen arteko angelu honetan dagoen etxe bat, bere kokapenengatik auzoaren hastapenetan seguro eraikia egon zena, ez? Eta horrek esan nahi du, etxe honen jatorria probableena dena nahiko zaharra esatea. De hecho, aipamenek beti larazten dutenean Suntxipenen islada hori, gehienetan esaten da, Elizarekin batera, Elizaretik gertu zeuden etxe batzuk nolait ere salbatu zirela, eta etxe hau posibletako bat da, ez? Ikusi dezakegu nola, kasu honetan ja berdintxu, ez bakarrik tipologian baizik eta kasi dimentsioetan, dagoen, ez? Zeria etxearen egituraketa berdina. 3 hormarte, eskailera hemen erdian, zabalera berdina da, sakonera berdina da, ez? Eta nola, etxe honeri egin zitzaion gehitu zabaltze bat fase batean atzeraka, atxiki zitzaion ere berriz ere etxe bat albo batean, ez? Nola etxe hau berriz ere zabaldu egin zen eta atzealderaka gertutan nolait ere Madalen Karrikaraka gehitzen zen bigarren etxe bat eratzeko gehitu zen, eta de hecho nola ez bakarrik hori, baizik eta ja berantiagoa den eskuartze batean, arrizkoa delako, egin zitzaion bigarren hormarte bat gehitu, arrizkoa, nolait ere albo batean Madalen Karrikara ematen duen fatxada, gaurko fatxada osatzen duena, ez? Eta egin zuena etxe hau osatu. Horren ikusi daiteke kasu honetan zein konplexua eta zein zabala diren, ez? Etxe hauen eraldatze prozesua, eta nola horrek ere erarazten duen jatorrizko nukleoaren antzinatasuna ere nahiko antzinekoa izan behar duela. Argazki-zaharretan ikusten diren zenbait etxe esan bezala, egurrezko egiturak dituzte justo lurreraino direnak, eta hori aztarna nahiko importantea da, nolait ikusteko etxe horiek 16. mende, 16. mendeko garai horietan sortuak izan daitezkeela. Nez eta, gero da, desagertu egin diren. Oraintxe Aritzek azaldu digun bilakaera honek ere bidea ematen digu ikusteko nola joan zen aldatzen mende hauetan bertako gizartea, ezta? Alde batetik ikusi dugu auzoan gero eta etxe gehiago zeudela. Auzoa zabaltzen joan zen, bai bi aldetara, bai etxe lerro berriak sortzen, eta ikusi dugu gainera etxeak berritzen joan zirela, zabaltzen joan zirela, gora, aldeetara, atzera, horrek erakusten diguna da, gero eta jende gehiago bizi zela, gero eta mugimendu, gero eta jarduera gehiago zegoela etxe hauetan, ezta? Eta guri bakarrik ez, garaiko gizarteari ere nabarmena egin zitzaion hori. Eta badaukagu udal artxiboan 1751 dokumentu oso interesgarri bat, hain zuzen ere udal batzaren bilera bat jasotzen duena, eta bertan esaten da, garaiko zinegotziak oso arduratuta, oso kezkatuta zeudela, Aldezarrean bizi zen jendea, Aldezarretik kanpora bizitzera joaten ari zelako. Pentsatu behar dugu, garaian Aldezarra nahiko toki deserosoa zela bizitzeko. Alde batetik harresiz inguratuta zeuden. Beste aldetik, ateak zabaltzen ziren goizetan, baina isen ziren gauetan, mugimendua etzen librea. Beste aldetik, gatazka bat zegoen bakoitzean, gerra bat zegoen bakoitzean, erasoak, bombardaketak, setioak sufritzen zituzten, horrek zekarren eskasiarekin, horrek zekartzen suntxipenekin. Eta beraz, badirudi garai honetan arrantzale auzoa toki erosoagoa, toki erakargarriagoa bihurtzen ari zela, jende batentzat bertara bizitzera joateko, ezta? Hau, Hondarribiak zeukan inportantzia militarraren kontra zihoan, noski, ze Hondarribia importantea egin zen, hain zuzen ere, Bidasoako muga babesten zuelako, eta beraz ezinbestekoa zen, hiribilduan, harresien barruan, jendea bizitzea, eta harresi barruko gizarte hori bizirik egotea, ezta? Horregatik, 1751 urtean, udalbatzak hartu zuen neurri drastiko bat, erabaki zuen debekatzea Hondarribiko harresietatik kanpo etxe berriak eraikitzea. Eta zehazki portuan etxe berriak eraikitzea. Eta gainera agindu zuen
portuan zeuden etxeen errolda bat egiteko. Badaukagu etxez etxeko zerrenda bat, adierazten etxe zenbat etxe dauden, etxe bakoitzaren jabean orden, izenez eta bizenez. Bai? Momentu horretatik aurrera, baditugu beste hainbat errolda, bata 1780ko hamarkadan, hurrengoa 1825ean, hurrengoa 1851ean, nolabait ere, errolda bakoitzarekin berresten da Errebalean, Madalen auzoan, Portu auzoan, etxe berriak eraikitzeko debeku hori, baina ikusten dena da, biztanleriak ez ziola horregatik hazteari utzi. Ikusten dena da, jendea gero eta pilatuago bizi zela. Bai? Etxe berberaren pean, familia bat baino gehiago bizitzen ziren, kasu askotan, beko solairuak egokitu zituzten bizitoki bezala, beste kasu batzutan solairuak altxa zituzten, anexoak egin zituzten aldeetan eta, bain zuzen ere, familia gero eta gehiago bizi ahal izateko. Eta ikusten duguna errolda hauetan, da, kasu askotan azaltzen direla, zeria bezalako etxe baten barruan bizitzen, 3, 2 familia, hainbat seme-alabarekin, 3 edo 4 edo 5 emakume alargun bakoitza bere seme-alabekin, hainbat gizon emakume ezkongabe elkarrekin bizitzen, eta orokorrean antzematen dena da espazio falta nahiko handia. Bai? Gero aipatuko dugu hori nola lehertu zen azkenean, baina bai nahiko genuke pixkat aipatu garaiko errolda hauek nola ematen diguten erretratu bat ere bai, portuarrak momentu honetan ze motatako gizartea ziren ikusteko. Bai? Adibidez, orain pasatzen baldin badugu, ikusiko dugu 1787ko errolda horretan ze erretratu azaltzen zaigun, ezta? Baditugu bertan bizi ziren pertsonak momentu honetan okerrez baldin banago 350 inguru ziren, eta azaltzen zaizkigu adintarteka eta sexuka banatuta. Bai? Ikusten duguna da, haurrak eta gazteak zirela ugarienak, hau ez da harritzekoa, industria iraultzaren aurretik haurrak eta gazteak izaten ziren oso ugariak, hain zuzen ere haur hilkortasun tasa handia egoten zelako eta bizi itxaropena ez zelako oso handia izaten, baina badago arreta ematen duen datu bat, eta da, fijatzen baldin bazarete, 20 urtetik aurrerako adintalde guztietan, izugarrizko desoreka ikusten da gizonen eta emakumeen artean. Bai? Gero eta emakume gehiago dago eta gero eta gizon gutxiago. Horrek erakusten diguna da, gizonen hilkortasuna emakumena baina handiagoa zela eta ziur aski hori lotu behar dugu ofizioekin ere bai, ezta? Itsasoko ofizioak ziren nagusi jende honen artean eta itsasoko ofizio horiek zuten arrisku nahiko handia, bereziki urrutirako espedizioak antolatzen baldin baziren. Ternuan, Groenlandian, Islandian, arrantzan hiltzen ziren pertsonak ugariak ziren. Parentesi txiki bat egin nahiko nuke, hain zuzen ere, Ameriketan agertu den dokumentu ez erlijioso zaharrena, bada, Hondarribiko arrantzale batena bertan hiltzena, eta bere emazteak eriotza ziurtagiria eskatu zuenekoa erentziak kobratu ahal izateko. Baina, bueltatu gaitu zen 1787ko Portu auzora, eta ikusten duguna da, hain zuzen ere, lanbideka banatzen baldin baditugu baita ere desberdintasun batzuk ikusten direla, ezta? Bai gizonen artean eta bai emakumeen artean marinel bezala azaltzen dira gehienak aipatuta. Marinel oso hitz zabala da, hor sartzen dira ofizio desberdinak, eta ziur aski gizonen kasuan pentsatu behar dugu, batzuk arrantzaleak izango zirela, beste batzuk merkataluntzietan erroldatuta zeuden marinelak, Atlantikoa zeharkatzen zutenak merkataritza egiteko, eta aldiz emakumeen artean pentsatu beharko genuke, gehienak ez zirela itsasoratzen, ez zen ohikoa izango hori, baizik eta arrantzarekin edo itsasoko ofizioekin lotutako beste lanbide batzuk egingo zituztela. Adibidez, sarea konpontzea hori badakigu, iturri argazkietan ikusi dugulako, nahiz eta artxiboko iturrietan ez diren askotan aipatzen. Zergatik, ez zirelako jarduera formalak, ziren etxean egiten ziren jarduerak, ez zuten askotan soldatari kobratzen, ez zeuden araututa, baina emakumeak egiten zituzten, eta hori ezinbestekoa zen gero gizonak arrantzara joan ahal izateko, ezta? Beraz, horregatik azaltzen zaizkigu hainbat emakume ere marinel bezala aipatuak. Horrez gain, ikusten dugu emakumeen artean badela beste talde bat oso handia zena, eta horrek erakusten dugu emakume hauek askotan ere egiten zituztela beste lan batzuk, jostunak edo iruleak izaten ziren, hain zuzen ere itsasoak ematen zituen etekin horiek orekatzeko edo osatzeko baliabide bezala. Eta ikusten duguna da gainerako ofizioak nahiko urriak zirela. Zeuden batzuk nekazari bezala, laborari bezala aritzen zirenak, ziren beste batzuk salerosketan aritzen zirenak, emakumeak bereziki, nahiz eta gizon batzuk ere karretero bezala edo arriero bezala aipatuta azaltzen dira, horrek esan nahi du, segurazki bertan arrantzatzen zen produktua, probintziarako barrualdera edo Nafarroara eramaten aritzen zirela. Eta gero gutxi batzuk, azaltzen zaizkigu jabe bezala. Bazeuden pertsona batzuk auzoan bizitzen, ez asko, baina batzuk bazeuden, etxeen jabeak zirenak, eta etxe horiek errentan ematen zizkietenak marinelei edo beste pertsona batzuei, alokairu baten truke, ezta, eta hortik bizi zen jendea ere, bazegoen momentu honetan. Hurrengo erroldara pasatzen baldin bagara, 1825ekora pasatzen baldin bagara, ofizioei begiratuko bagenie, ikusiko genuke gauzak ez direla asko aldatu.
Sexu eta adinaren araberako banaketari erreparatzen baldin badiogu ere ikusiko dugu, gauzak ez direla asko aldatzen, ezta? Haurrak eta nerabeak dira nagusi, ikusten dugu emakume baino gizon gehiago dagoela adin tarte guztietan, beraz, segurazki, itsas ofizioen nagusitasun horrekin lotu ere bai, eta hemen jarri dugu beste datu bat interesgarria iruditu zaiguna ikusteko pixkat zein dan pertsonaren jatorria. Eta ikusten duguna da, mugikortasuna bat zela, baina ez handia. Ikusten duguna da, Hondarribiko portu auzoan bizi ziren pertsona gehienak Hondarribiko portu auzoan jaioak zirela, edo behintzat Hondarribiko jurisdikzioan jaioak zirela. Bai, ehunekoak ez ditut ekarri, baina 90% altu bat da Hondarribian bertan jaiotakoenak, baditu gipuzkoar batzuk, ikusten duzu, Irungo 4, Albizturko bat, Zaldibiko bat, zenbait lapurtar, zenbait nafar, eta gero Portugaleko 2 pertsona ere azaltzen zaizkigu, ezta? Baina ikusten duguna da, jende gehiena bertan jaioa zela. Eta 1851eko erroldara pasatzen baldin bagara ikusiko dugu antzeko zerbait. Kasu honetan, sexu eta adinaren araberako banaketa begiratzen baldin badiogu, berriro ere ikusten dugu haurrak eta nerabeak nagusi direla, gizonak emakumeak baino gutxiago direla helduen tarte guztietan, baina diferentzia horiek badirudi pixkat orekatzen ari direla. Bai, 1851ean ja nabigazio teknikak hobetzen ari dira, arrantza teknikak aldatzen ari dira, eta badirudi hilkortasun hori pixkanaka txikitzen ari zela. Ofizioi dagokionez antzeko banaketa aurkituko dugu, eta hemen jarri dizueguna izan dira gehien aipatzen diren abizenak. Eta batzuk oraindik ezagunak egingo zaizkigu, ze oraindik ere Hondarribian ohikoak dira, ez dakit pentsatzen ari naiz, ohikoenak, dira Olaizola, Sorondo, Enparan, Zozaia. Ez zaizkigu arrotzak, ezta? Badaude beste batzuk, gaur egun ez direnak azaltzen. Adibidez, hor azaltzen dira 7 kueto, kuriosidade bezala esango dizuet, kueto horiek direla aurreko erroldan azaldu diren 2 portugesen ondorengoak. Bertako emakumeekin ezkondu eta beraien ondorengoak bertan azaltzen zaizkigulako. Eta beste batzuk, ikusten duzu, batzuk bertako jatorria dutenak diruditela, Urdanibia, Aranburu, Irungo etxeen izenak dira, beraz ez datuz oso urrutitik abizen horiek, beste batzuk pixka bat urrutiago, Oronoz edo bezalako abizenak, baliteke pixka urrutiagotik, Nafarroaldetik etorri izana, baina printzipioz ikusten duguna da mugikortasuna handirik ez zegoela garai honetako portuko gizartearen artean. Eta pixkat, portuko erretratu honek erakusten diguna da, Aritzek etxeen bidez erakutsi digun gauza bera, ezta? Nola, biztanleria gero eta ugariagoa zen, gero eta espazio arazo handiagoak zituzten, eta horrek sortu zituen ere bai gatazka sozialak momentu batzutan, ezta? Eta hor, lehen Aritzek aipatu du, eta aipamen egin nahiko nuke, Jose Ramonek bere garaian ikertu zuen dokumentu espediente interesgarri bat badagoela, erakusten diguna nola, gatazka horiek gero eta ugariagoak egin ziren, eta momentu batean lehertu egin ziren, ezta? Eta hor, badago dokumentu bat, 1789 urtekoa, islatzen duena, nola arrantzaleen protestak gero eta ugariagoak ziren, espaziorik ez zutelako, beraien bizi baldintzak kaskarrak zirelako, eskatzen zuten baimena, besteak beste, etxe berriak ere izateko, dendak eduki alizateko beraien auzoan, ez etorri behar izateko aldezarrera beraien arrantza ordaintzera, barkatu saltzera, beraien auzoan benta pisua edukitzeko, eta hiribilduaren aldetik erantzuna zen ezezkoa, horrek suposatuko lukelako edo arriskua suposatuko lukelako hiribildua despopulatzeko, ezta. Azkenean, 1789an gatazka lehertu egin zen, hor badago espediente oso interesgarri bat, erakusten duena, nola kofradiak, San Pedro kofradiak hartu zuen portuko biztanleen ordezkaritza rol bat, iaia portuko udaletxea balitz bezala Hondarribiko udaletxearekin negoziatzeko orduan, gatazkaneko bortitza izan zen, auzitegietara iritsi zen, Tolosako korregidorearen auzitegira, espetxeratuak, erbesteratuak egon ziren, hainbat arrantzale, hainbat kofrade espetxean egon ziren, edo ihes egin behar izan zuten Hondarribiatik, baina horrek erakusten duena da azkenean ere, egoera aldatzen ari zela, Hondarribia aldatzen ari zela, gizartea aldatzen ari zela, eta azkenean udalak amore eman behar izan zuen. Eta 1801 urtean, dagoeneko akordioa sinatzen da, lehendabiziko aldiz baimena ematen zaie portuarrei portuan bertan dendak izateko, tabernak izateko, beraien oinarrizko produktuekin salerosketa egin ahal izateko harresi barrura etorri behar izanik gabe, eta handik gutxira ere aldatuko da benta etxea, lonja, pisua, ordura arte puntalean egon baldin bazen, orain 19. mendearen hasieran aldatuko da portu auzora. Beraz ikusten duguna da, 19. mendean blokeo hori hazkundea oztopatzen zuten arau horiek krisian sartzen direla, Hondarribiko funtzio militarra ere krisian sartzen ari zelako, eta aldiz, pixkanaka, arrantzale auzoa indartzen hasiko dela. Hondarribiko hiribilduaren gainbehera hasten den momentuan hasiko da baita ere hazkundea portu auzoarentzat.
Bai, eta hain zuzen ere, gatazka garai honen ondorio izan zen, auzoak bizi izan zuen hazkunde izugarria, eta esan dezakegu kasik gaur egun ezagutzen duen auzoaren izaera eta espazioak justo gatazka honen ondorioz sortu ziren bide berrien emaitza direla, ez? Hiri aldetik, gatazka honen soluzio formalena izan zen auzoaren lehenengo zabaltzearen akordioa. Kofradiak udaletxearekin adostuta, etxe berriak eraikitzeko baimena eskuratu zuen, eta ez bakarrik etxe berriak, baizik eta zabaltze oso bat egin zen, gaur egun San Pedro kalearen bestaldean dauden etxeak direnak. Garai honetako argazki oso eder bat dakagu, auzoaren lehenengo argazkia dena, eta ikusi daitezke hemen atzean, gogoratzen bazate Felleten irudia, ez? Hemen arroka puntako punta dakagu, hondartza, hemen labarrak, etxe zaharrak hemen atzean ikusi daitezke, eta etxe guzti hauen aurrean, etxe berri lerrokadura bat, ez? Gaur egun Zuloaga eta San Pedro kalearen artean dauden etxe horiek, justo akordio honen ondorio izan zirenak. Hemen ikusi dezakegu berriz ere berdina, hemen San Pedro kaleko zumardia, ez? Pixkat lehenagokoa dena, eta nolabait ere hiria portuarekin lotzeko espazio edo paseo espazio bat bezala sortu zena, ja turismoaren eta solasaldi eta ja burgesiaren garai berri hoietan, eta de hecho momentu honetan, ja erroldetan esaten da, zati hau San Pedro Zar bezala izendatzen da, eta hemengo hau aldiz San Pedro Berri bezala deitzen da. Orduan, momentu honetan, fijatu zein arrotza eta gogorra izan zen blokeo mende guzti hori, justo 1860 urtetik 70 auzoaren populazioa bikoiztu egin zela, 340 gutxorara, 600 eta pikoraino. Orduan, auzora joateko beharrak handiak ziren, eta etxe hauek ez zuten funtzioa izan bakarrik hemengo bizilagunak nolabait ere toki erosoegotan bizitzeko, ze seguru aski igual ezain hain nabarmen gertatu, behaiek ere ja etxe horiek bazituztelako, baizik eta hiribildutik ere etorritako jende asko egon zen 10 urteko parte horretan, eta auzoaren azalerak hasi bikoiztu egin zen. Akordio honetan, etxe berriak eraikitza ez bakarrik, gaina inkluso ideia como sozial bat badagoena atzean, ez? Auzotarrei etxe bizitza berriago batzuk eta egokiago batzuk emateko nahi hori kofradian aldetik, baizik eta kofradiak ere lortu zuen bere egoitza berria eraikitzeko baimena. Eta bere egoitza berria hau izan zen. Hain justu ere lerrokadura berri honen erdian, eta lerrokadura honetan ateratzen zen portu berriaren ardatzaren elkargurutzean sortu zena. 10 urtetan, etxe berriak, egoitza berria eta kai berria, orain ja kai zaharra bezala ezagutzen duguna, eraiki ziren, orain ere auzoaren berritze egitasmo oso importante batean. Eta ez bakarrik hori, baizik eta eraikina kofradiaren egoitza bezala eraiki zen baina baita ere kofradiak auzotarren gizarte horretan zuen instituzio izaera horren adierazle zen eraikin batean, ez? Udaletxeen tipologia nolabait ere keinu egiten dion honetan, arku honekin, solairu nagusi horrekin, batzarrote horrekin, eta nolabait ere gaur egun ere irudi hori baduena, nolabait ere auzoko festak edo egiten diren ospaskizunak, arraunarekin edo bestelakoak hemen egiten direlako, eta auzoaren eraikin instituzionala nolabait ere badelako, ez? Orduan, testuinguru horretan, pentsatzen dugu, garai horretako gizartearentzat, nolabait ere eraikin importantea izan zela, eta abiada eman zion aldaketa prozesu honeri mende honetan eta 20. mendean oso nabarmen hasi zena. Pentsatu behar dugu, ezakit, 13. mendetik 18. mendera, auzoaren garapena nahiko politikakoa izan zela, aldiz 10 urtetan eraikin guzti hauek sortu ziren, kofradiaren egoitza eta portu berriarekin, kai berriarekin batera. 19. mendean zehar guzti hori zabaltzen joan zen eta nolabait ere lotzen hiribilduaren espazioarekin, eta mende aldaketean, 1901 urtean, bigarren zabaltze bat egin zen, kasu honetan ez
auzotarrentzat pentsatutakoa, baizik eta kolonia beranentez edo etortzen ziren beranententzat pentsatuta delak Paseo Ibutroiko bigarren zabaltze hori. Normalean ezaguna dela Aginagaren lehenengo zabaltze bezala, baina bigarrena dena, ez? Ordu momentu honetan, etxe berriak sortu ziren hemen Matxinantzu kale horretan, kasu horretan bertako pertsonentzat, baina gero hemen 1000 modura antolatzen ziren, etxe bat sortu ziren. Momentu horretan ikusiko dugu aldaketa sakon bat eragin zela auzoan. Zergatik, ordurako auzotarrentzat portua zen hondartza hori, nolabait ere hondartza izateari utzi ziolako. Hondartza horretan etxe berriak eraiki ziren eta hondartzaren espazioak gaur egun Kaizarra dagoen toki honetara murriztuak egon ziren. Horrek problemak sortu zituen kofradiarekin eta bertan egiten ziren arrantza jarduerekin, eta horrek bide ireki zuen esku hartze oso interesgarri bateri dela Kaizar bezala ezagutzen dugun portuko konplexu berria eraikitzeari. Hurrengo mendeetan, esku hartze garrantzitsuenen artean dago baita ere Muguruzak eraiki zuen arrantzale auzo berria, ere arrantzalentzako pentsatako auzo bat, baina beste testuinguru politiko batean eraikitakoa. Horretan, interesgarria da, esku hartze horretan sortu zen portu herriaren izaera, eta horiekin batera egin ziren auzoako etxeen berreraikitze eta berritxuratze prozesu hori oso interesgarria da, nahiko azkar komentatuko duguna. Interesgarria zergatik, nolabait ere auzoak berritze prozesu batean sartu zelako, baina berritze prozesu hori bat egin zuen nolabait ere arkitektura mugimendu oso interesgarri batekin, deitzen direnak regionalismoa edo euskal regionalismoa toki honetan. Zer dira mugimendu hauek? Nolabait ere tokiko herri arkitekturak aztertu eta arkitektura horien ezaugarriak, estilemak eta nolabait ere izaera berreskuratzen dituzten arkitektura berriak dira, nolabait ere mugimendu nahiko oparo bat sortu zutenak 1910, 20, 30 hamarkada horretan. Eta injustu ere, Hondarribian, portu honetan daukagu, odo genuen, zeia putxarak pixana deskartzen junda, Euskal Herri osoan egin zen esku hartze zabalena, unitarioena, eta nik uste dut interesgarriena, bai arkitektura eta urbanismoaren aldetik, dela portu zalaren eraikitzea. Kofradiaren lehenengo egoitza, bigarrena dena, arkuaren egoitza ondoren, 1911 urtean, lonja berri bat eta kofradia egoitza berri bat eraikitzeko proiektua abiatu zuen kofradiak. Horrekin, bidea eman zitzaion, justo Kaizarran gelditzen zen areatza berri horren tokian, sortuko zen ziren portu instalakuntza berri horien sorrerari. Eraikinak, hamarkadaz, ez ziren batera eraiki, baina bai arkitekto berdinak eraiki zituen, eta baita ere izaera berdin bat jarraituta. Eta horrek, naiz eta planifikatua ez egon, portu honeri nahizko izaera berezia eman zion, eta bere tokiko iruditerian oraindik presentzia handia duena. Lehenengo eraikina hau izan zen, Fernández de Casadevante arkitektoak eraikitako kofradiaren etxea, gerora eskoletan bilakatu zena, honekin batera eraiki zen auzoaren eliza berria, 1930 urtean, Casadevantek eraikia eta nolabait ere eliza zaharraren ezaugarri nolabait ere keinu eginda, uste dut abenduaren amaieran argitaratuko dela, honen inguruko liburu bat ere, Mikelek egindakoa, eta hauekin batera, atzean, eta oraindik kontserbatzen diren ere, Zuloaga kaleko etxeak eraiki zituen, nolabait ere denak regionalismo estilo hau jarraituta, eta nolabait ere konjunto oso homogeneo bat sortuta. Hauekin batera, ja Sagarzazu, baizik eta Urkolak, ja 1925an eraiki zuen konjunto honetatik behar da iruditerian gehien markatua gelditu den eraikina. Dela zein Kasabenta berria. Zarra eskoletan bilakatu zenean, kofradiak berri bat eraiki zuen ja arrantzak bizitzen ari zeien garapenari egokitzeko, eta nolabait ere multzo honen frentean kokatuta eskailanean edo pixat ertzaren toki horretan destakatuta eta baita ere zuen irudiagatik nolabait ere pixat esku hartze guztiaren ikono bilakatu zen. Badakizuten bezala, hemen Hondarribitarra zaretenok, multzo guztia, pixkanaka,
desagertzen eta desitxuratzen joan zen, lehenengo benta eraitsita, hau eraitsita, baita ere, toki hori benta berri bat eraikitzen, da noitere jatorrizko izaera hau aspaldi galdu izan zuen, eta horrek, esku hartze honen islada lausotua egin du, naiz eta oraindik badiren, multzo honen parte izan ziren etxe eta arkitektura interesgarriak, Elizalde batetik, eta bestetik Zuola kaleko etxe horiek. Hauekin batera, hemen ikusi dezakegu Konstantino Bitok egindako margolan honetan, toki honek zuen izaera, zoritxarrez argazki asko daude, ez dago argazki bat osoki, multzo osoa azaltzen duena, panoramika zaila delako, ez? Eta Konstantinok egindako marrazki honetan oso ondo ikusi daiteke multzoaren konjunto hau, etxeak falta dago lirateke, ikusi daiteke nola, garai horretako izaera edo testigu den multzo bat osatzen zuela. Hauekin batera, auzoan ere egin ziren zenbait esku hartze, baita ere puntualki, pixkanaka eta nolabait ere planifikazio handiri gabe, ez? Baina lortu zutena nolabait ere jatorrizko arrantzale horren, etxe horren izaera berritzea, eraldatzea, eta eraldaketa horrek, arrakastatxua zen irudi bat izatea, ez? Orduan, Casadevante da ere, gaur egun auzoak duen izaeraren responsable nagusietarikoa. Zergatik, berak egin zuelako auzoa berritzeko planaren planoak eta memoria. Plana esan beharra dago oso katastrofikoa dela. Planak auzoa errastik botzea eta berreraikitzea planteatzen zuela, baina errealitatean nolabait ere gainjarri zitzaion idealismo horreri, ez? Eta, arrantzalek ez zituzten baliabide horiek ere berriz ere onurarako izan ziren, eta etxe guztiak zerotik eraiki beharrean egin zirenak izan ziren etxe horiek berregin, levanteak egin ziren eta berregituratu, ez? Berritxuratze horretan ere Euskal Regionalismoko mugimendu horrek eragin handia izan zuen eta bertan agertu ziren vertikalak diren etxe hauen sekuentzia, balkoien izaera hori, kolore anitzetako auzo hau, ez? Eta nolabait ere gaur egun ezagutzen dugun auzoaren izaera eta ambiente orokor hori, 20. hamarkadan, 30. hamarkadan sortutako irudi bada, interesgarria, polita, ederra, eta nolabait ere garai horietako bizilagunek, baita ere udalak eragindako zeinbait egitasmok, eta bertan lan egin zuten pare bat arkitektok, bizpahiru egon ziren, egin zuten lanen emaitza, ez? Hemen ikusi dezakegu, ez? Adibidez hau da, hemen Txantxagorri dago, ondoko, batzen izena, da etxe hori, ikusi dezakegu beltzean jatorrizko etxea, plana oso erabiligarri izan da, adibidez tipologia berreskuratzeketa hori egiteko, solairu bat gehituta, ez? Nolabait ere, etxe hori eraldatzen zen bestalde, Berrogeito de Levante, la casa tal cual. Hemen ez dakagu jatorrizko etxea, baina ikusi daiteke nola, badagoen jatorrizko etxearen nukleo originala, eta hori gorantza altxatuta, etxe berri bat sortzeko aukera eman zuen. Eta hemen dakagu baita ere omenaldi bezala Enrique Lekuonari, ez? Enrique Lekuonak egindako margolan honetan, ikusi dezakegu nola panoramika hau, gaur egungo auzo hau, justo hamarkada hauetan sortutako izaera bat dela, ez? Ez bakarrik, ez? Hemen baita ere aldatua dago, ikusi dezakegu jatorrizko auzo horren etxeak zirenak, ez? Nolabait ere hor integratuak gelditu zirenak, ez? Baina beste guzti hauek, hemen behan ikusi ditzazkegunak, mende honetako eraldaketa bat da, ez? Eta nolabait mende honetan sortu zen auzoaren irudi berri baten emaitza dira. Beka deialdia atera zenean, plantatu genuen proiektuaren helburua zen nolabait ere kezka batetik abiatzen zen. Eta kezka hori zen, hain zuzen ere gaur egun Hondarribiko erdigunea den portu auzo horren inguruan, ikusten genuen ikerketa historiko gutxi zegoela eginda, eta bertan bazegoela ondare kultural bat, bai arkitektura, bai urbanismo aldetik, ez genuena behar bezala ezagutzen, ezta? Guk egindako lanaren helburua pixka bat hutsune hori betetzea izan da, bai alde batetik arkitektura, urbanismo hori erregistratzen, aztertzen, neurtzen eta bere historia berreraikitzen, eta baita ere ondare hori sortu zuen gizartea bere bizimoduan eta bere memorian berreskuratzen saiatzen. Honaino guk gaurko prestatuta geneuzkan materialak, ez dakit norbaitek galderaren bat balu, tartetxo bat ere badu horretarako.
eskutan hartzea. Zeren papieraren kalitatea irudiak eta argazkiak eta guzti hori, pasada dat. Merece du beti. Euskaraz edo gaztelera, baina. Zagutzen ez eta liburu bat. Bi esker, aipamena propio egiteagatik. Niri buruz, edo nik zerbetek egin duela eta hamar urte, hau da, inditzen duena arlo guztietatik, zera egiten duen arlo guztietatik. Beno, beste bat, oso ondo dut direktentzak asimarratzea edo beriztea, zer diren arrantzaleak eta zer diren itxasgizonak gutxi gara bera. Zeren ondarribiak ematen duen betidarik izan dira arrantzaleak, eta ez da horrela. Izan dira arrantzaleak eta itxasgizonak. Eta horregatik kofradia ez da kofradia de maleantes. Ez da kofradia de pescadores, da kofradia de maleantes. Iuritateko arrantzaleak ez dira beti izan portuko osoko pertsonak. Izan dira baitaren ofizio gisa baserritar batzuk, nik uste du nahi du. Baserritarrak eta hemen bizi ziren. Mi esker aritz, mi esker plazo. Mi esker. Mi esker. Mi esker.